Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jaun zuekin, sentiok, aitor ditzako humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna. Cristo erruki. Zure esku dauzkazu zerururak, entzun bihotzonez, zure herriak eskakiak, eta eman zure bakea gure egunotan. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko errege biziketa, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, Sionen maitez ez naiz isilduko, Jerusalenen maitez ez naiz geldi egongo, haren zuzentasuna dizdira bezala argituko den arte, haren salbamena zuzia bezala piztuko den arte. Ikusiko dute erregeek zure zuzentasuna, erregeek zure ospea, izen berria ezarriko zaizu, jaunaren ahoak emanan. Koroia eder izango zera jaunaren eskuan, errege murestun zure jainkoaren eskuan. Ez dizute berriz deituko guzia, ez da zure lurraldeari ere hondamendia. Nere atsegina deituko dizute zuri, eta senaguna zure lurraldeari. Atsegin izango baitu zure jaunak, eta senaguna izango da zure lurraldea. Mutil gaztea, neskatxarekin ezkontzen den bezala, zure eraikilea zurekin ezkonduko da. Senarrak emaztearekin hartzen duen poza, zurekin hartuko du zure jainkoak. Jaunak esana. Kanta jaunari, lur guztiak, egina baitzu, San Pablo apostoluak korintotarrei, senideok, era askotakoak dira doaiak, baina bat bera espiritua, era askotakoak zerbitzuak, baina bat bera jauna, era askotakoak eginbideak, baina bat bera guztiengan dena egiten duen jagoikoa. Bakoitzari guztien onerako ematen zaio espirituaren agerpena, eta horrela jakintsuki hitz egitea ematen zaio bati espirituaren bidez, besteari espiritu beraren arabera hitz egokiz erakustea, besteari sinistea espiritu beraren egitez, besteari espiritu beraren egitez gaixoak sendatzea, besteari mirariak egitea, besteari profeta doaia, besteari espirituak bereiztea, besteari hizkuntza ezkutuetan mintzatzea, besteari hizkuntza horien esanahia adieraztea. Guzti hori ordea espiritu bat berak egiten du, berak nahi duen bezala bakoitzari banatuz, jaunak
Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa Santuaren burutik. Aldi hartan, eztaiak ziren Galileako Kanan, eta Jesusen ama han gertatu zen. Jesus ere eztaietara deitu zuten bere ikasleekin. Ardoa ahindu zen, eta honela esan zion Jesusi bere amak. Ez daukate ardorik, eta Jesusek erantzun, eta guri zerra jora zaigu, emakume. Nere gordua ez da oraindik etorri. Orduan amak morroiei, egizue berak esaten dizuena. Harrizko sei utzi zeudenan gurutaren oituraz eskuak garbitzeko ipiniak. Ontzi bakoitza 100 litrokoa. Jesusek esan zuen, bete itzazue ontziak urez, eta haiek leporaino bete zituzten. Jesusek berriro, atera orain eta eraman maizaiari, eta haiek eraman zioten. Txastatu zuen maizaiak ura, ardo bihurtua, nondik zekarkiten jakin gabe, morroien bai, bazakiten, beraiek atera nahi zuten. Orduan, ezko berriari deituta, honela esan zion, ardo ona guztiek hasiera ateratzen dute, eta edanda dutenean orduan txarra. Zuk berriz, orain arte gorde duzu ardo ona. Honela, Galileako Kanan egin zituen Jesusek bere lehenengo ezaugarriak, bere haintza azaldu zuen eta sinistu zuten harengan bere ikasleek. Ondoren Kafarnauma jaitsi zen, eta harekin bere ama, bere senideak eta bere ikasleak, eta han egon ziren, baina ez egun askoz. Jaunak esana. Bihiz gaurko evangelio honetan, urtean zeharreko igande honetan, agertzen zaigu oso pasarte ezaguna. Juan evangelizatzaileak, evangelistak aipatzen duen lehenengo miraria, hain zuzen ere Jesusek ezkontza batean burututakoa. Kanaanen, nonbait bera gonbidatu ezegoen, bere ama Maria ere gonbidatu ezegoen, ikasleak jubilenez ere, ulertzen denaren arabera, baita ere gonbidatuta zeuden. Gertuko norbaiten ezkontza izango zen seguru asko, eta ikusten dugu nola jokatzen zuen Jesusek. Ze gertutasunez ezkontzetara joaten zen, etxeetan baita ere egoten zen jendeekin, danak bisitatzen zituen, danak onartzen zituen, eta ezkontza hartan ere Jesus ikusi dezakegu bertan ospakizunean. Eta bere jokatzeko modua ere ulertzeko balio du evangelio honek. Alde batetik eta oso politia da, bere lehenengo miraria, behintzat Joanek aipatzen duen lehenengo miraria, ama Birjinak eskatuta egin zuen Jesusek. Hau da, Jesus beste lagunekin egongo zen, seguru asko umore honean, hizketan kontu esaten, baina ama Birjinak ohartu zen halako apuru batean zeudela ezko berriak. Ardurik gabe gelditu baiziren eta ridikulua egiteko arriskuan. Ez da oso sakrapea, baina hala ere ikusten dugu ama Birjinak nola pentsatzen du besteengan, zer nolako jarrera edukitzen zuen besteetaz preokupatuz, eta horregatik eskatu zion Jesusi mirari hori egiteko. Berak aurreneko erantzuna humorez esan zion, eta guri zerra jola zen, seguru asko irribarrez esango zion Jesusek hori Mariari, baina Mariak bazekin Jesusek egin behar zuela berak eskatutakoa. Horregatik, hango morroiei esan ziren, egin zazue berak esaten dizuena. Eta Jesusek egin zuen
bere lan guztiak utzi eta bere ikasle bilakatu ziren, eta hasieratik berari sinisteko mirari honek halako eragin berezia eduki zuen nonbait. Horregatik ere, Joanek aipatzen digu lehenengo mirari bezala. Ezkontza hartan Jesusek egindakoa. Guk eskatzen diogu Jesusi baita ere eduki dezagula konfiantza hori beraregan. Gure amarengan ere, zeruko amarengan ere izan dezagula jakinda zer nolako eragina duen Ama Birjinak Jesusegan. Eta guk baita ere Maria eta Jesus hartu sentitu behar ditugu. Halako konfiantza eman nahi digute jakinda maite gaituztela, gutaz arduratzen direla, eta nahi dutela guk ere garai hartako ikasleek bezala sentimendu hori eduki dezagula. Gu senti gaitezela Jesusen jarraitzaile, Jesusen ikasle, bere hitza entzuten dugun aldiro ikasteko prest egongo geranak.
Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogiatu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ondatik, hau nire gorputza da, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin gabizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik, hau nire onuraren kanizeta da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire horrekari. Hau da, sinismenaren misterioa. Ni eta Kristo zerra jauna, zuker Horregatik jauna, zure semiaren eriotza eta biztuera gogoratuz, biztiaren ondia eta salamenaren kabeza eskaintzen bizkizu zuri eskerrak emanez, aldarea zure sarbitzari onartu dutuzulako, eta apari eskatzen duzugu Kristoren gorputzodolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batenik gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osoa Frantzisko gure santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan gure senideak, bereziki Angela Goikoetxea eta hildako guztiak ganitzazu zure aurpegiaren aditan. Errukizak izkidu arren, guk guztiok betiko bizitza egitxe dezagun, Jamoikoaren Ama Maria Boarsoarekin, San Jose Teresinarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gurez ezagun Jesu Kristo zure sentiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jamoikoa guztien hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizati eta gizati guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izateri zure izena, etorgeri zure erreguan, egin beri zure aita zerua bezala horrean ere, emain zure egunotako
gero